Oin, ez alabil ondo. Zauz, dana batea. Ba nik uste dut enpresa honek innovazioa behar duela. Innovazioa non, innovatzailea han! Kaixo, ni innovatzailea naiz eta zuen enpresa innovatzera nator. Baina gu enpresa txikia gara. Bai enpresa handi eta bai txikientzako abantaila ikaragarriak ekartzen ditu innovazioak. Abantaila ekonomikoke bai. Era guztietako abantailak! Eta langileen egoera ere hobetze aldu? Jakina, hori baita innovazioaren ardatzetako bat. Enpresa handi eta txikiei onura ikaragarriak ekartzen dizkie. Bat, bi, hiru... Eskerrik asko, superheroi jauna! Zuek izan zarete zeuen enpresa innovatu duzuena. Ez ni! Gogoan izan, innovazioa edozeinek egin dezake.